Aixe kooperatiban lan egiten dut, eta talde prozesuak fasilitatzen ditugu. Kolektiboekin, taldeekin, erakundeekin lan egiten dugu, hainbat zerbitzu edo eskaintzen ditugu, formakuntzak, prozesuak diseinatzen ditugu, parte hartze prozesuak ere diseinatu eta egiten ditugu. Talde kultura baten eraldaketa bilatu nahi dugu fasilitaziotik, eta gure talde kulturak daude kutsatuak, nolabait gizarte kapitalista eta patriarkal honek planteatzen digun egitura gure gorputzetan dago, gure egitean dago, eta hor jarri nahi dugu fokoa gure kolektiboetan nola izan kolaboratzaileagoak, nola joan gure helburuetara era osasuntsu batean, gure harremanak zainduz, pertsonak zainduz, prozesuak eta prozedurak ere begiratuz. Talde baten aurrean jartzen garenean, azken finean bilatzen ari garena da nola egin dezakegun elkarrekin lan, hobeto eta eraginkorrago batean, jasangarriagoa, atsegina pertsonentzat, orduan guretzako lankidetza da gure ezberdintasunetatik haratago elkarrekin lan egin ahal izatea eta gure helburuetara elkarrekin iritsi ahal izatea. Orduan balore hau oso lotua ikusten dut Aixek egiten dugun hontara. Gu hiruron artean nola egiten dugun lan ere hor hasten da guretzako lankidetza, eta berdin talde baten gana goazenean, ere bilatuko ditugu kolaborazio harremanak, nola gure ezberdintasunetatik haratago, nola bilatu puntu amankomunak elkarrekin joateko helbururuntz. Eta merkatu bortitz honetan ere elkarrekin joateak indarra ematen digu. Ez gara txanpiñoi solte bat, gaude konektatuak beste hainbat eragilerekin eta beste hainbat talderekin, eta honek ere indarraren sentsazioa ematen digu sistema bortitz honetan bizi ahal izateko eta eraldaketak ekartzen joateko.